Bizkietenen espetxealdiak, inhabilitazioak eta isunak, Alfredo de Miguel Arabako foru diputatu eta EAJ-ko Araba buru batzarreko arduradun izandakoari 12 urte eta 4 hilabeteko espetxe zigorra ezarri dio, eta Koldo Txandiano eta Aitor Telleria Arabako EAJ-ko kide hoiei 7 urte eta 6 hilabeteko espetxealdia eta 5 urte eta 6 hilabetekoa urren ez urren. Besteak beste, eroskeria, dirua zuritzea, prebarikazioa, influentzia trafikoa eta dokumentuen faltsutzea egotzita zigortu ditu. Arabako lurralde auzitegiaren ebazpenak frogatutzat eman zituen delitu ia gehienak bere egiten ditu, goreneko zigor aretoak eta argi ebatzi du. Auzipetuak euren kargu politikoaz baliatu ziren dirua bidegabe erabiltzeko eta kontratu publikoak nahieran adjudikatzeko. Manuel Martxena magistratuan buru duen zigor aretoak 3 hilabete eman ditu. Ustelkeria kasuko auzipetu nagusiek epaiari aurkeztutako errekurtsoak aztertzen. Gorenaren epaia irmoa bada ere, zigortuek Espainiako auzitegi konstituzionalera zein Estrasburgora jotzeko aukera duten, beren eskubideak urratu direla argudiatzen badute. Nola nahi ere, 2 urtetik gorako zigorrak dituzten auzipetuek preso sartu beharko dute. Arratsalde on guztioi. Euskal Autonomia Erkidegoan inoiz epaitu den ustelkeria kasurik handiena izan da ikerketak 10 urte iraun zuen eta epaiketak urte bete luze. Jaime Tapia epaimahaiburuak 2019ko abenduaren 17an kaleratu zuen sententzia 26 akusatuetatik 15 zigortu zituen, dirua bidegabe erabiltzagatik, dokumentuak faltsutzea eta influentzia trafikoa leporatuta. Auzitegiak frogatutzat eman zuen EAJ-an eta erakundeetan zituzten karguak baliatu zituztela, trama ustel bat sortzeko, komisioen truke nahieran banatzen zituztelako kontratuak. Gauzak horrela, erreakzio erreskada eragin du de Miguel auziko azken erabakiak. Bestak beste Eusko Jaurlaritzako bozeramaile Bingen Zupiriak hitz egin du. Esateko Jaurlaritzak orain arte egin ez bezala, auziarekin lotutako 2 langile kaleratuko dituztela, aldi berean ustelkeria gaitzetsi du. Gure gaitzespenik sendoena eta firmeena adierazten dugula Jaurlaritza bezala defendatzen ditugun balore etikoen eta ideologikoen kontrakoak diren gertakizun eta jarduera hauen aurrean. Oposizioaren kritika eragin du ebazpenak. Euskal Herria Bilduko bozeramaile Unai Urruzunoren esanetan, EAJak askoz irmoagoa izan behar luke, de Miguel auzian haren irudiko gertatzen ari izenaz ez jabetzea ulertzeko zaila. Baita nabarmendu du salatzen ari zirena berretsi duela auzitegiak. Ez da kasu isolatu bat, ez da sagar ustel bat otarre batean izan. Uste dugu gauzak egiteko, politika ulertzeko modu oso batetaz ari garela, modus operandi oso batetaz ari garela, eta honek uste dugu behar duela PNV-ren aldetik ere salaketa irmo bat, eta ez orain arte mantendu izan duen epelkerietatik haratago posizionamendu argi bat guzti honekiko. Eta epaiez 3 urteko zigorra ezarri diote Iruñeko talde bortxaketako biktimaren datuak zabaldu zituen kazetariari. Bestak beste, biktimaren izena bizenak, nan zenbakia eta etxeko helbidea argitaratu ziren La Tribuna de Cartagena hedabide digitalean. Bestaldetik, indarkeria matxista jasaten duten emakumei arreta integralagoa eta pertsonalizatuagoa eman nahi die Eusko Jaurlaritzak eta horretarako alor horretan zerikusia duten erakundeen koordinazioa hobetu nahi du. Helburu horixe du indarkeria matxistaren biktima diren emakumeen arreta hobetzeko 3. akordioak Beatriz Artolazabal berdintasun, justizia eta gizarte politika sailburuak atzo azaldu zuenez. Urratz garrantzitsua izango da biktimen beharrak erdigunen jartzeko
egiteko, bere esanetan besteak beste, era guztietako bortizkeria matxistari erreparatuko diote, detekzio goiztiarra sustatuko dute, eta biktimak birbiktimizatzeaa eragozteko neurriak hartuko dituzte. Akordioaren helburua da, tratu txarren eta sexu erasoen biktimen arretan inplikatuta dauden erakundeen arteko koordinazioa areagotzea. Eta koordinazioa bultzatuz, arreta honena ematea biktimei eremu guztietan. Osasun arloan, segurtasunean, eremu judizial, sozialean eta bar. Gai zaldatuta berriz, Eusko Jaurlaritzak euskarazko hedabidei emandako diru laguntzei buruz galdetu diogu eguerdiko magazineko elkarrizketa nagusian, Igor Astibia ekimen Euskal Hedabideen elkarteko koordinatzaileari. Izan ere, Eusko Jaurlaritzak 5 milioi euroko diru laguntza agindu zien azaroaren amaieran hedabidei COVID-19ak eragindako lurrikara ekonomikoari aurre egiteko. Ekimen euskarazko hedabideen elkarteak gaitzetsi duenez, 6,6 soilik izango da euskarazko hedabideentzat. Izan ere, euskara hutsezko 2 hedabide soilik dauden laguntza jasoko dutenen zerrendan Berria eta Bizkaia irratia. Bada diru laguntzak nabarmen handitu ezean, euskarazko hedabideak elkarrekin lehian aritzera behartzen dituztela ohartarazi du Astibiak, eta Eusko Jaurlaritzari gogorarazi dio sektorea egonkortzea dela helburua. Azkenan hor dago gure erronka, sortzen ari diren aukera edo bide horiek guztiak arrisku bezala bizi beharren aukera bezala bizitzea eta hori baliatzea bide berri horiek, ez? Horretarako egon behar duzu egoera on batean, ez? Ezin duzu egon biziraupen estrategia batean. Behar duzu lasaitasun bat horrelako apustuak egiteko eta frogak. Bestaldetik, Zapuzaldia 2022 urtearen amaieran iritsi zitzaien Usansoloko herritarri. Espainiako estatuaren abokatutzak helegitea jarri dio Usansoloren bereizketari Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren aurrean. Haren ustez, Usansolok ez du betetzen Espainiako tokiko erregimenaren oinarrien legea. Horren arabera, beste udalerri batetik bereizten diren udalerri berriek gutxienez 5.000 biztanle izan behar baitituzte. Gauzak horrela, uneko egoeraz galdetu diogu gurean Monika Mena Usansolo herria plataformako kideari. Momentu honetan, Bizkaiko 13. udalerria gara, eta helegitea dela eta epaile batek kontrakoa esan arte, erabaki politiko gorena 23an hartu zen, eta gu Bizkaiko 13. udalerria gara. Hemen dagoen foru araua gure prozesua bideratu duena eta bete behar duguna, betetzen dugula kompetentzia Bizkaiko Foru Aldundiarena izan da, ez dugu ulertzen. Aldiz, nazioartetik datozen albiste ison, Pablo González euskal kazetariak espetxan jarraituko du Polonian, espetxaldea luzatzeko erabakiaren aurka helegitea jarri zuenaren abokatu Gonzalo Goiek, baina atzo Poloniako apelazio auzitegiak ebatzi zuen helegite hori baztertzea, eta beraz Gonzálezek espetxean jarraituko du. Entzun jarraian Oiana Goiriena Polonian atxiloden Gonzálezen bikotekidea. Pero gu paiketarako fetxie eltzie, zikeran be, eta gero otsaien eukiko duen pistarako edo guk espero dugu espetxealdize luzetzeko baldintzak edo argumentu, fiskalak aurkibideuzen argumentuek gogortzie. Hau da, berak froga gehiago aurkeztu behar izetie justifikateko, espetxealdizen luzapena justifikateko. Italiak are gehiago gogortu ditu itsasoko guretan migranteak erreskatatzeko baldintzak. Aurrerantzean ontziek portu seguru bat eskatu eta arantzan abiatu beharko dute erreskate bat egin eta berehala atzerapenik gabe. Ezin izango dute itsasoan zain geratu, noraezean edo laguntza behar duen beste enbarkaziorik ikusten duten zelatan. Arau horiek betetzen ez dituzten kapitainek 50.000 eurorainoko isunak jasotzeko arriskoa izango dute eta araua behin baino gehiagotan hautsiko balute, ontzia enbargatua izateko arriskua izan dezakete, beste neurri batzuen artean. Egoera ala Izaskun Arriaran Aita Mari ontziko voluntarioarekin egin du konexioa lehen, egoera sakonago ezagutzeko. Esan komunikazio zona dago, erakunde ezberdin eta itsasontzi ezberdinen artean. Denon buruan dago ateratzea eta erreskate lanetan jarraitzea,
Eta hori da gure asmoa bai, prestaketa lanetan gabiz, urtarrila aste honetan ja tripulazioa itsasontzira Aitamarira joango da, prestaketa lan guztietan hasteko, eta beti bezala misio bat aurretik prestakuntza lan guztiak, eta horrez eskatuko litzake despatxoa eta prozesu guztia hasiko litzake erreskate lanetara ateratzeko asmoekin. Eta nazioarteko kontuak aipatuta gurera hueltan iritsi da txotx denboraldia, ohi moduan gaur Astigarragan eman diote hasiera, eta 2 urteren ondotik berriz ere zutik dastatu ahal izango da sagardo berria. Egoerak behartuta bestalde 25% egoera izango du bataz beste sagardo botilak 2023an. 2022ko uzta eskasa izan zela adierazi digute denboraldiaren irekieran, baina izaera handiko sagarra etorri dela ere, bai Trantino, bai Azukre aldetik. Aurten bi faktore oso garrantzitsu egon direla, bat izango litzake udaran eta ez udaran bakarrik izan dugun lehortea, eta bestetik uzta txikia ez, 2 urtean behin izaten dugun uzta txikia. Sagar gutxiago alimentatu ditu eta kontzentrazio altuago izango da, sagar bakoitzean horrek ekarriko duna da kolore gehiago, tanino gehiago, gorputz gehiago, baina alde positibo bezala, denboran egonkorragoak izango diren sagardoak. Eta eguneko lerroburuekin bukatzeko igande honetan urtarriak 15 urteetako gatazkak preso eta senidengan utzitako eta oraindik gainean duten zamadoinuz arintzeko jaialdia ospatuko da Etxarri Aranazen, Nogen, Tatzer, Sedota Kerobia taldeak egongo dira, Etxarriko sarek, senide eta lagunek antolatutako elkartasun jaialdian. Mikel Mundinano, zamadoinuz arinduko antolatzaia. 8. urtez jarraian izango da urten ere zamadoinuz arindu. Etxarri Aranatzen ospatzen den jaialdi bat, nolabait ere salbuespen politika honek sortarazten duen zama guzti hori doinu bidez arintzeko ariketa bat izanen da azken batean igande honetan Etxarri Aranazko kulturetxean izango duguna, eta hortaz, jende guztia oraindik sarrera badaude eta jende guztia animatu nahiko genuke oraindikan, bere ekarpena egiteko eta igandean denok Etxarrin ratotxo goxo bat pasatzeko, aldarrikapenez betetako rato goxo bat. Bada asteazkeneko lerroburuak aipatuta, iritsi da eguneko argazkari heltzeko unea. Jaurlaritzak iragarri du De Miguel auziarekin lotutako 2 langile kaleratuko dituztela. Horrez gain, Bingen Zupirialakuako bozeramaileak De Miguel auzian frogatutako ustilkeria gaitzetsi du, eta Euskal Herria Bilduk EAJari eskatu dio auziari dagokionez askoz irmoago aritzeko ikusi. Edozein kasutan, gobernu bezala errespetatzen dugu, bai bere egunean Gasteizko auzitegiak eta bai orain auzitegi gorenak onartu duten fallo hau, eta onartzen dugu, betetzen dugu, eta bete araziko dugu Jaurlaritzari dagokion neurrian. Uste dugu gauzak egiteko, politika ulertzeko modu oso batetaz ari garela, modus operandi oso batetaz ari garela, eta honek uste dugu behar duela PNV-ren aldetik ere salaketa irmo bat. Zorionez esatia dakagu, jesarritako pena ratifikatu egin dela, eta hortik aurrera ez dagoela inungo aitzakirik pertsona horiek sekaten karguan segitzeko. De Miguel kasuak agerian uzten du gauza argi bat. Euskadin badaudela espazio instituzionalak lagunkeritan ibiltzeko eta honekin batera ustelkerirako. Estamos ante el caso PNV, porque aquí estaba metida la mayor parte de la dirección del PNV alavés, del Arababuru Batzar. Yo creo que aquí tiene que haber más de una dimisión, tiene que haber explicaciones. Transparentzia gehiago aldarrikatu behar dugu gure kudeaketa publikoan. Bestaldetik, ekonomia arlora salto, pentsio adina 74 urtera handitzea proposatu du Frantziako gobernuak, zehazki 2030 arte progresiboki handituko dute adina, eta pentsio osoa eskuratzeko 43 urtez lan egin beharko da. Horrez gain, gutxieneko pentsioa 100 euro handituko dute, 1.200 euroraino. Aiara Edurretak azalduko digu sakonago.
Pentsio reformaren kontrako protestak itzuliko dira Ipar Euskal Herrira, izan ere Macronen gobernuak erretiro hartzeko adina 64 urtera igotzea proposatu du, eta pentsio osoa jasotzeko 53 urtez kotizatzea. Horren aurka egiteko Frantziako 8 sindikatu nagusiek grebara deitu dute hilaren 19irako. Elisabeth Borne ministroak aurkeztu zuen proiektuak langileei kalte egiten dietela uste dute lanuztearen editzaileek. Nous l'avons dit, nous voulons préserver notre système de retraite par répartition, c'est-à-dire un système où ceux qui travaillent financent les pensions des retraités. C'est pour le préserver que des majorités de droite comme de gauche ont mené des réformes ces dernières années. Et c'est pour le préserver que nous devons le faire évoluer. Hala, jakitera mandute mobilizazio iraunkorrak egingo dituztela. Protestak lurralde osoan egingo direla iragarri dute Frantziako sindikatutako ordezkariek. Horrela pentsatzekoa da Ipar Euskal Herrian ere egingo direla eta han izango dela lab. Sindikatuek ez ezik alderdiek ere mobilizazioak aurreikusita dituzte Parisko gobernuaren pentsio erreformen aurkako posizioa erakusteko. Bien bitartean eskuina gustura saldu da uste baitu Frantziako gobernuak haien eskaerak erantzun dituela. Beste alderdiak aurka daudenez haien botoa beharrezkoa da erreformak aurrera egin dezan. Petronorreko langile batzordeak mobilizazio egutegi berria abiatu du 2019an iraungitako lan hitzarmenaren negoziazioan presioa egiteko. Asteko 3 orduko lan uzta egin dute gaur eta langile batzordeak positiboki baloratu du mobilizazioa. Bertan izan da Aiara Durreta lankidea. Petronorreko langile batzordeak mobilizazio egutegi berria abiatu du 2019an iraungitako lan hitzarmenaren negoziazioan eragiteko. Ez dugu lortzen akordorik entrepresarekin, dute hitz egiten nahi gurekin, biltzen gara, baina ez. Duela 8 hilabete hasi zituzten negoziazioak enpresarekin eta dagoeneko 12 bilera egin dituzte, baina ezerezean gelditu dira. Hala, 3 urte daramatzate ituna berritu barik eta hori dela eta soldatak izoztuta dituzte ordutik. Txarto, soldata kongelatuta dago, ez daukagu koberturik, orduan normalean ezin dugu eskatu egunak disfrutatzeko eta gainera 12 ordu askotan sartzen dugu hemen lanean. Eta hori, daukagu goizez, arratsaldez eta gauez batzuk, lanean. Eta gainera, 12 ordu, hori oso gorra da. Bien bitartean berriz, Petronorrek gero eta irabazi gehiago dituela kritikatu dute. Gero eta benefizio gehiago dauka, eta ez duen konpartitu gurekin, beren langirekin. Egoera horretaz nekatuta daude langileak eta gogoratu dute gainera 2021an enpresak enplegua aldi baterako erregulatzeko espedientea ezarri zuela. Horrez gain ohartarazi dutenez, lankargak handitzen doazen bitartean plantilla txikitzen doa. Langilea gaude justu. Nekatuta gaude, 3 urte komero barik, eta soldata kongelatuta, eta lan egiten gehiago, ordu gehiago, eta hori, imaginazu, esmazazu, ez da egoera ona guretzak. Bestalde, beste behin ere, Petronorrek grebarako eskubidea urratu duela nabarmendu du langile batzordeak. Txandaka jarruten dute eta lanuztea egiten den tartean, lan egitea egokitzen zaien behargien 95% ezin du greba egin. Eta hitzarmenez 19 greba egunen ostean akordiora iritsi dira Gipuzkoako arropa dendetako langileak eta patronala. Gaur sinatuko dute hitzarmena arratsaldeko ordu 2etan eta 2010tik 2025erako indarraldia izango du. Kapiaren ordutegiaren eta digitalizazioaren araberako aldaketak jarriko dituzte indarrean, besteak beste 14% bat eguneratuko dituzte soldatak taulak, 15 urte horietan izandako inflazioaren batura, hain justu. Are datozen 3 urteetako soldata igoerak zehaztu dituzte digitalizazioak eta salmenta prozesu berriek eragindako lankarga konpentsatzeko, hilean 100 euroko plusa gehituko dute, eta ordutegiari dagokionez astenetik larun baterako lanaldiaren banaketa arautuko dute, igandak eta jaiegunak atxeen egun gisa bermatzeko. Elaren eskutik egin dute bidea arropa dendetako langileek, sindikatuak 95% ordezkaritza baitu sektorean.
Bizkaiko metalgintzako 6 langile deklaratzera dituzte 2022ko 11 greba egunetan parte hartzeagatik. Atzo deklaratu zuen lehenengoak Bilboko epaitegietan, beste 5 hurrengo egunetan deklaratuko dute. Bihar urtarriaren 12an Barakaldon eta urtarriaren 18an Durangon, besteak beste agintarien aurkako atentatua eta desordena publikoa egotzi diete. Bizkaiko metalgintzako protestengatik beste 6 langilek deklaratuko dute epaiaren aurrean ertzaintzak jarritako salaketengatik. Asteartean lehenengoaren txanda izan da eta auzipetuari babesa adierazteko protesta egin dute sektoreko gehiengo sindikalak deituta. Bere eskubideen defentsan eta baita Bizkaiko metalgintzako langile guztien eskubideen defentsan borrokatu duela eta zentzu horretan sostengu osoa eman nahi diogu. Azaroan deklaratu zuena aintzat hartuta, orotara 7 langile daude deituta. Hala, sindikatuek kritikatu dutenez, grebak kriminalizatzen ditu Jaurlaritzak eta ertzaintzak impunitate osoz dihardu erabaki politiko batengatik. Erabaki politiko horren helburua da edozein langile borroka kriminalizatzea, eta zentzu horretan PNV eta Enplegu Sailari eskatzen dioguna da alde batetik bertan bera ustea dauden inputazio salaketa eta izun guztiak eta ez heltzea gehiago. Bizkaiko metalgintzaren gatazkaren korapiloa momentuz ez da askatu, urtebete baino gehiago luzatu da gainera. Hala, Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu dute gatazkan Komisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek. 11 greba egun eta hainbat protesta ostean, hitzarmen berriaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute sindikatuek eta horregatik premiazkoa ikusten dute Lan eta Enplegu Sailak esku hartzea konponbidea aurkitzeko. Eta blokeo horren ostean guk esaten duguna da Eusko Jaurlaritza ardura bat duela eta ardura horri aurre egin behar diola. Sindikatuek diote negoziazioaren alde egiten dutela, bien bitartean berriz patronalak negoziazioa mespresatzen duela. Hala, borrokatzen eta mobilizatzen jarraituko dutela argi dute. Hori bai, ez dituzte greba egun gehiago aipatu. Baina ikusteke dago zein bidea hartzen duten negoziazioek. Oraingoz patronalak eta sindikatuek ez dute hitzartu berriro biltzeko egunik. Bestaldetik, astelehen arratsaldean 56 urteko langile bat hil zen Kutxabankek izarran duen bulegoan, labek jakinarazi duenez, lanean bakarrikari zela hil zen. Sindikatuak gogoratu du, iaz 23 heriotza ez traumatiko izan zirela, arazo kardiobaskularrak eragiten dituzten faktore laboralak tarteko, eta azpimarratu du azken urteetan gehien ugaritzen ari den arrisku faktorea dela. Eusko Jaurlaritzari eskatu dio, halako arriskuei aurre egiteko bitarteko gehiago jartzeko. Ekonomia arlotik gizarte arlora aipatu du, abian da Gipuzkoako txotx denboraldia. Ohi moduan gaur astearran eman diote hasieran eta bertan izan da Udane Arbeo lankidea. Sagardoaren lurraldeak antolatuta, Sagardo berriaren eguna ospatzen ari dira gaur hemen Astigarragan Gipuzkoan. 2023ko txotx denboraldi berriari hasiera emateko. Iazko uztarekin alderatuta urtengoa nahiko eskasa izan da, izan ere iaz 5 milioi kilo sagar bildu zituzten eta uzta horrekin 3,5 milioi litro sagardo ekoiztu zituzten. Aurten aldiz 1,2 milioi litro sagardo egin dituzte. Testuinguru honetan Oiana Ganzerain sagardo, Euskal Sagardoa jatorri deiturako lehendakariak azaldu duenez, aurten izaera handiko sagarra etorri da baita nino aldetik, baita azukre aldetik ere. Beraz, esan bezala, aste honetan ateak irekiko dituzte Gipuzkoako, Bizkaiko eta Arabako sagardotegiek. Orea da kristona hemen egotea, dudarik gabe. Ezer gutxi dakigu, nik behintzat eta zeratzek ere ez dut uste sagardoaz, kontatu dutenakin alderatuta behintzat. Zioa eta plazera da, guretzako gaur hemen egotea. Jon plaza horrak zuaitz luze bat, alda dezala mesedez, ta aitzi berrek bonsai txiki bat, nahikoa leukake bere. Ikus dezagun nola azten den urrengo urteko poza.
aldiz biharko egunarekin ekingo zaio sagardo denboraldiari Araban eta Paul Urquijo film zuzendariak emango dio hasiera Trebiñuko sagardotegia. Gabonen ostean eta urtarrilaren 2. astetik aurrera zabalik izango da Arabako sagardotegien denboraldia. 2023an Arabako 3 sagardotegi nagusiek, hau da, Aramaioko Iturrieta sagardotegiak, Azkartzako Trebiñu sagardotegiak eta Kuartango sagardotegiak 60.000 litro sagardo eta sagar zuku inguru ekoitzi dituzte. Sagarra iraietik urrira bitartean bildu ohi da, baina aurten lehortearen eraginez bilketa aurreratu behar izan dute. Aurreko urtean baino 95.000 litro gutxiago bildu dituzte. Hala ere, sagardogile arabarrek nabarmendu dute aurtengo sagarren kalitatea. La verdad es que la cosecha no ha sido tan mala como pensábamos en un principio, vaya, al final hemos recogido una cosecha bastante baja. El mandado da un año mucho y otro baja, ¿no? Este año se ha repetido otra vez la cosecha y pues está muy rica. Tiene un poquito más de grado de alcohol, pero aún así tiene unos aromas perfectos y yo creo que el color es muy bajito, muy bonito y creo que se va a poder beber muy fácilmente. Ekitaldi berezia antolatu dute denboraldiari hasiera emateko, eta horretarako zinemari eta kulturari keinu bat egin diete. Irati filmaren taldea izango da gonbidatu nagusia. Paul Urquijok eta bere taldeak Arabako sagardoaren denboraldia abiarazteko ardura izango dute. Gauzak horrela neurri murriztailerik gabeko lehenengo denboraldia izango da. 2020an martzoan gelditu zen pandemiagatik. 2021an soilik eguerdian irekitzeko baimena zuten sagardotegiek eta hainbat neurri bete behar zituzten. Eta 2022an denboraldia erabat baldintzatuta zegoen. Beraz, adi izango gara bihar Arabar sagardoaren denboraldira. Lehenago, baina kultura arloarekin lotuta badugu zer aipatu. Kultur sektorerako langabezia sari berezia onartu du Madrilek, sortzaileek, zein teknikariek langabezia jasotzeko egun gutxiago kotizatzean eta pentsioa eta sormen jardunari loturiko ordaina aldi berean kobratzeko aukera onartu ditu. Besteak beste, Espainiako gobernuak lan artea hotz agertu da. Es un día muy especial. Hay muy pocos países que cuenten con esta protección y España ahora mismo da un paso adelante. Hoy los protagonistas y las protagonistas son las gentes trabajadoras de la cultura. Llevan muchísimos años. Las normas que estamos modificando traen causa de una norma del 85, por tanto llevan muchísimos años movilizándose y reivindicando lo que hoy aprobamos en el Consejo de Ministros y creo que el día es para ellos y para ellas. Ordea lerroetan aipatu moduan etxarriko sarek eta herriko presoen seni eta lagunek antolatzen duten zama doinuz arindu jaialdiak 8 urte beteko ditu datorren asteburuan. Espetxe politikak sortzen duen sufrimendu eta zama guztia musika bidez arintzeko helburuarekin sortua, ospe eta izen handiko musikariak, taldeak eta artistak pasa dira bertatik. Igande honetan urtarriaren 15ean da hitzordua etxarriaran zen. 8. urtez jarraian ospatuko da zama doinuz arindu jaialdia etxarrin. Urteetako gatazkak preso eta senidengan utzitako eta oraindik gainean duten zama doinuz arintzeko ariketa finean. Entol Sarmientoko Inigo, Nogens, Thatchers, Kerobia, Olaia Inziarte, Jon Maia, Lorelei eta Kalakan taldeek osatzen dute aurtengo kartela. Urtarriak 15ean, igandea etxarri aranazeko kulturretxean 2 sesio egonen dira, lehenbizikoa arratsaldeko 5etan eta bigarrena 7:00 Berriz ere, Euskal Herriko hainbat abeslarik bere ekarpena egingo diote zama doinuz arindu jaialdiari eta gurean izango dira, gurekin batera doinuz aldarrikatzen eta doinuz esanaz salbuespen neurriekin amaitu behar dugula eta presoen etxeratze prozesu hori balen bailen azken bururaino eraman.
Dagoeneko Euskal Herrian urte hasierako ekimen erreferentzial bihurtu da Etxarriko sarek eta senideta lagunek antolatzen duten elkartasun jaialdia. 7 urte hauetan 56 abeslari pasa baitira Etxarriko agertokitik. Izan ere, 2500 biztanleko herri txikian datu adierazgarria bada azkeneko 57 urteetan 15 hilabete soilik egon dela herria preso edo ieslaririk gabe. Gatazkak herria gordin jo duenaren seinale, egun ere oraindik 4 preso ditu Etxarriko herriak. Beraz, urte bat gehiago zama doinu zarintzeko beharrean. Sarrerak 15 eurotan eskuratzeko aukera da Zapatero edo Lekuona tabernetan herrian bertan edo eta internet bitartez Etxarriko udaletxeko webgunean. Eta eguneko berriekin bukatzeko musikaz ere Gasteizko Txosnek banda lehiaketaren edizio berrian izena emateko epea zabaldu duten ere agarrian. 2 urteren ondoren 2022an Txosnak Arabako Unibertsitate kampusera bueltatu ziren. Gasteizko Txosnak hurrengo jaietara begira egitasmo berriak prestatzen hasi dira. Eta horien artean bueltan da banda lehiaketaren edizio berria. Aste honetan lehenengo agerraldia egin dute ekimen hau aurkezteko. Banda lehiaketaren helburu nagusia da ez ezagunak diren taldeei agertokira igotzeko aukera ematea. Hori dela eta lehiaketa honetan edonork parte hartu dezake. Horretarako izena eman behar du webgunean. Martxoaren 2 arte epea zabalik izango da. Entramos en el nuevo año, 2023, con la idea de volver a ofrecer un espacio alternativo, creativo, festivo y político desde el movimiento popular gasteiztarro. Una vez más, el objetivo, entre otros, será el de dar una opción encima del escenario a grupos no tan conocidos. Talde bakoitzak gutxienez 3 abesti eta gehienez 5 igo behar dituzte, eta derrigorrez horietako bat euskaraz izan behar da. Horrez gain, argazkiak, bideoklipap edota sare sozialak elkarbanatzeko aukera izango dute. Lehenengo prozesu honen ondoren 8 talde zailkatuko dira, eta martxoaren 9tik 19ra bozketa fasea irekiko da. Eta bozketa horretatik 4 talde aterako dira. Horiek lehiatuko dira martxoaren 30ean Jimmy Jazzen antolatu den finalean. Horietako bat publikoak aukeratuko du, beste 3 Gasteizko Txosnen epaimaiak. Eta finalisten artean gutxienez bat arabakoa izan behar da, eta batek gutxienez emakumeen presentzia izan behar du. Honekin iritsi da albistegiaren bukaera, gaurkoan igorra astibia, ekimen Euskal Hedabideen Elkarteko koordinatzaileari lehenxeago egin digun elkarrizketa berreskuratuta agurtuko zaituztegu, Jaurlaritzaren diru laguntzak izpide. Beraz horrela, besterik ez gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean aurrutzi dituenak. Guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11.usatarian ondo izan eta bihar arte. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu ekimen elkarteko koordinatzailea den Igor Astibia. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion. Bueno, Eusko Jaurlaritzak euskarazko hedabidei berriki emandako diru laguntzei buruz hitz egingo dugu elkarrizketa honetan zehar, eta orokorretik hasiko gara, ez? Zenbat diru banatu da eta non gelditzen dira guzti honetan euskarazko hedabideak? Bueno, badaude orain arte egon da deialdi orokor bat euskarazko hedabideentzako, 3 urterako deialdia dena, eta berriki argitaratu da ebazpena, baina horrekin batera argitaratu da ere COVID laguntzen ebazpena, bai? Pixkat bi horiek daude gorain momentuetan mahai gainean. Lehenengoari dagokionez, 6 milioi banatu dira, eta gure ustez era oso
desegokian edo desorekatuan behintzat bai, ez? Euskarazko edabidek 6 milioietatik milioi erdi soilik jaso dutelako, ez? Hor, eguneko 9 ere ez da iristen, banatutako, euskarazko edabidei banatutakoa. Zein irizpide izan dira, orduan, banaketa hori aurrera eramateko? Covid laguntzen zera horretan, irizpide nagusiena, irismena edo audientziak izan dira. Eta horrek, nolait, euskarazkoak kaltetu gaitu. Ezberdinak dira, ez? Zaku berean sartu gaituzte, eta orduan, kaltetuta ateratzen gara, beste batzuen aldean, ez? Ez hori bakarrik, ez? Audientziak neurtzeko moduan ere badaude xehetasun batzuk, ez? Agian berrikusi beharko liratekenak, aldaketa prozesu batean daudelako edabideak, eta adibide konkretu bat jartzeagatik, eta hemen gauden ez Hamaika Telebistan ere esaterako, ez da, azken orten esfortzu bat egiten ari gara, esaterako Arabako egoitza martxan jarri dugu aurten, edapena egin dugu, baina gauza bitxia gertatu da, eta aurten esaterako diru laguntzarik gabe geratu dela, ez? Zein nolako azalpenak egon daitezke honen atzean? Bai, hori dagokio bigarren deialdi horri, bai? Euskarazko komunikabideen diru laguntza deialdiari. Horre, esan bezala, 2019an lortu genuen akordio bat, nolabait, eredu hori eraldatzeko, helburu nagusia zen euskarazko hedabideen egonkortasuna bermatzea, eta horregatik, beragatik, 3 urterako deialdi bihurtu zen, urteroko deialdia zena, pixkat egonkortasun hori bermatzeko, eta nolait egin zen ere hedabide bakoitzari eman beharreko kopurua kalkulatzeko sistema berri bat, kostu estandarrak kalkulatuz. Nolait hedabide batek bere eguneroko funtzionamendurako beharko luken dirua kalkulatu, eta nolait zuk aurkezten zuen zure eskaera, eta kalkuloien arabera ematen zitzaizun, eta hori da pixkat orain indarrean dagoen sistema. Esan bezala 2019an abian jarri zena, eta nolabaiteko aurrera pauso garantzitsua suposatu zuena. Kontua da orain beste 3 urterako ebazpena argitaratu dela, sistema bera baliatu da, baina nolabait paradoxa batzuk edo gertatu dira, ez? Adibidez, aipatu duzun hori, ez? Diru poltsa mugatua den heinean, proiektu berriak aurkezten badira edo daudenek bere haien ekoizpena onditzen badute, era esanguratsuan ondoko edabidei eragiten die. Azkenean, deialdi horretan multzoka egiten da banaketa, badaude aldizkariak, badaude telebistak, badaude irratiak, eta gero badaude digitalak edo digitalutxak direnak. Orduan hor, horietako multzo bakoitzak du kopuru jakin bat. Orduan, imagina, multzo batera egitasmo berri bat aurkezten bada, X diru nolabait eskatuz edo ez, bere proiektua garatu alizateko, baina polsa handitzen ez bada, nolabait denen artean banatzen da, edo egitasmo hori ez da sartzen, ez? Orduan, pixkat paradoxa hori, ez? Nolabait sistema berri honek bermatu nahi du edo bere helburu nagusietako bat da euskarazko hedabideen egonkortasuna bermatzea, baina oraindik badaude hobetu beharreko hainbat puntu, ez? Guk horregatik azken urteetan, behin eta berriro Jaurlaritzari eskatu izan dioguna da, alde batetik polsa hori era esanguratsuan handitzea, nolabait kostu estandar horien kalkulua pixka zaharkitua gelditu delako, 2018ko datuekin egin zelako, eta gero bestetik egitasmo berriak eta ekoizpena handitze horiek ere kontuan izatea, nolabait egitasmo berri horiek dagokien diruarekin etortzea, bestela gainerakoi kalte egiten zaielako. Hori da pixkat, esat dizute, bi deialdi desberdin dira, bata da COVID diru laguntzena, 6 milioi horiena, eta urtero, behintzat azken 2 urteetan argitaratu dena, eta gero da bestea, ohikoa, aspalditik datorren hori, euskarazko komunikabidentzako den deialdi orokor hori. Dena den, aipatu duzu, diru kontu bat izango litzateke muinen dagoena, funtsu gehiago behar dira? Bai, hori zalantzari gabe. Gainera, ez dut beste faktore bat aipatu. Kostu estandaren azterketa hori 2018-19ko datuekin egin zen, hortaz, jada nolait zaharkitua geratu da, eta bere garaian, 2019an etzen bermatu nolait akordioak edo esaten zuen ezen, nolait hedabide bakoitzaren aurrekontuaren edo gastuaren 135 nolait administrazioak estaliko zuela, ez? Hori, oraindik ere ez da bermatu, kontua da azken urteotan
edabide baten eguneroko lanerako sortzen diren hainbat gastu izugarri garestitu direla. Papera dela, argindarra dela, erregaiak direla, hor gastu hori handitzen doa, baina nolait gure kostu estandaren kalkulu hori ez da maila berean handitu. Egia da, 1/5 hazkunde izan duela poltsa horrek, euskarazko edabideen poltsak, baina noski, 1/5 hori oso urrun geratu da, oso urrun dago oraindik benetako beharretatik. Aipatu duzu funtse finkoa dela, orain artekoa, eta horrek ondorio batzuk dakartzala, esaterako aipatu duguna, edatzeko momentuan, edo eta proiektu berriak aurkezteko momentuan era positibotzat hartu beharrean, norabaiteko beste kutsu bate hartu dezakeela gauzak, eta gero baita ere aipatu duzu, Euskal Hedabideen arteko lehiak ere zorrarazten dituela honek. Hori da, 2019ko sistema berri honek ekidi nahi zuen beste gaietako bat, egonkortasuna bermatu nahi da, baina berean ere euskarazko edabideen arteko lehia hori gainditu nahi da, ezin dugu egon, elkarri begira honi gehiago eman dute, honi gutxiago, helburua baldin bada edabideen egonkortasun hori eta iraupen edo garapen hori bermatzea, lehia horretatik lehia hori gaindituko luketen formula biatu beharko lirateke, 2019an hori lortu zen poltsa era esanguratsuan handituz, hainbat milioi gehiago jarriz poltsan, azkenean hor egon zen lehenengo salto bat, baina egia da orain, 22, 23, 24ko deialdi honetan ez dela egon poltsaren handitze esanguratsu hori eta berriro ere gaudela, paradoxa horiengatik, batzuk beren ekoizpena asko handitu dutelako edo egitasmo berria daudelako, batzuk aurreko 3 urtekoan baino gutxiago jaso dute. Eta horrela ezin ditugu edabideak egonkortu. Esan dakoa, bere garaian nolait pauso garrantzitsu bat eman zen sistema berri honekin, baina ditu hobetu beharreko hainbat puntu. Hori da, bizkat, elkartetik egiten dugun. Esaterako diru laguntza horiek jasotzeko irizpideak aldatu beharko lirateke ekimenen ustez? Esate dizuana, edabideen deialdian aldarrikatzen duguna, edo bintzat esaten ari garena alde batetik, poltsa hori era esanguratsuan handitu behar dela, bestetik lehia gainditzeko sistemak edo prozedurak edo landu eta aztertu behar direla, eta gero, beti esan duguna, proiektu berriak eta, berez berri hona dira, herri honentzako, euskararen normalizazio prozesurako, euskarazko komunikabideak estrategikoa dira, ezinbestekoak, ez dugu esaten, adituek eta eragile askok esate dute. Hori baldin bada helburua eta horretarako zera behar baditugu, berri hona baldin bada proiektu horiek berriak sortzea eta proiektu horiek eraldatuz joatea eta ekoizpena handitzea, hori kontuan hartu behar da eta baliabidea jarri behar dira hori sustatzeko. Ezin du izan poltsa mugatu bat eta hori banatzera mugatu, ez? Bai, argi gelditu da esaterako pandemian zehar, ez da zelako beharrezkoak diren euskarazko edabideak, inoizko daturik onenak izan dituztelako pandemian zehar hain zuzen ere audientziari dagokionez, eta audientziari buruzari garela, oinarrizko baldintza bat delako, diru laguntza horiek jasotzerako orduan, aipatu dugu baita ere edabideak momentu testuinguru batean daudela aldaketaren testuinguru batean, ez? Eta horren digitalizazio orantzako pausoa ematen ari dela hein handi batean ere, ez? Audientzia digital horiek neurtzeko ere zailtasunak ikusten ari gara. Bai, audientzia neurtzeko beti izan da zaila. Lehengo ereduetan ere bai, ez? Paperean eta, baina egia da orain are zailagoa bihurtzen ari dela, konplexuagoa behintzat bai, ez? Digitalizazioarekin eta egia da, eta hor pixkat bereizteko ere bai, edabideen deialdian, nolabait audientziak ez dira kontuan hartzen. Gehiago da, ekoizpenaren kostu estandarra, bai? Baina egia da, COVID laguntzetan baietz. Hor, gainera izan da, irizpide nagusienetako bat, audientziarena. Horren arabera, alde batetik eskatu da, deialdira aurkeztu alizateko gutxieneko audientzia bat, 5.000koa zela. Eta gero, audientziaren arabera banatu da dirua ere, bai? Audientzia gehiago zuenari, gehiago eman zaio, ez? Hor, audientziaren zera, adituen artean ere, eztabaidan dago, zuk ongi esan duzun bezala, gero eta pantalla edo gero eta plataforma gehiago daude, horiek ere kontuan hartuko dira, ez dira, webgunea soilik kontuan hartzen da, papera, hor,
badaude konplexutasuna eransten dioten gaiak eta gerota, joera hori gerota handiagoa izango da. Ikusten ari garen ez, egun batetik bestera sortzen dira zera berriak ez, aldien artifiziala dela, bestea dela, eta euskarazko komunikabidek bide hori egin behar dute bai ala bai. Eta ari dira, ari zarete ez. Hori dela administrazio kontuan hartu behar duen gai bat, eta hori bultzatu behar duela ez. Azkenean nahi baldin badugu, hemendik 5, 10, 15 urtetara euskarazko komunikabidek beste garrantzia bat eta beste irismen bat izatea, hor zaindu eta sustatu eta bultzatu egin beharko dira. Erronkak ez direlako gutxi, ez da? Hori da, eta eustearekin gaur egun ez delako nahikoa. Nolait, 2019ko sistema horrek egonkortasuna bermatzeko helburua zuen, baina ezin dugu geldirik egon. Joan behar dugu berritzen, hobetzen, zabaltzen, pixkat. Erronka hor dago, eta administrazioari dagokio ere bai, nolait, euskarazko komunikabide garen einean, eta nolait, herri honi informazio eskubidea eta iritzi aniztasuna bermatzeko egiten dela lanaz gain, euskararen normalizaziorako ere, ekarpen handia egiten dugun einean, hori bultzatzea eta sustatzea. Bai, ez dakit datuak hortik izango dituzu, baina 2022-2024 aldirako adostutako laguntzei buruzko argazkia finkatze aldera ere, euskarazko edabidentzako emandako laguntzak kostuaren zenbatekoa estaltzen dute? Lehen esan bezala, multzo desberdinak daude ez. Eta, edabidea bakoitzaren kasuan, segurazki, estaldura mailak desberdinak izango dira. Guk adostu genuena zen, 125ko estaldura maila bat. Kontua da, esan bezala, kostu estandarren kalkula 2018-2019ko datuekin egin zela, eta oraindik ere, 2019ko banaketan oraindik, etzen iritsi 125 hortara. Orain egin da beste saiakera bat, 105ko hazkunde horrekin, baina oraindik ere, orokorrean, ez dira iristen estaldura maila horretara. Eta gero multzoen arabera egoera desberdina daude. Multzo batzuetan hurbiltzen da gehiago, estaldura horretara, beste batzuetan gutxiago, baina oraindik ez gaude hor. Eta hori da bizkak kezkatzen gaituena, ez? 2019ko akordio horretan adostutakora ez gara iritsi, eta gastuak edo kostuak handitzen ari dira. Nolait, urbildu beharrean estaldura maila horretara urruntzen ari gara. Horregatik esaten dugu hau, ez? Berdela nolait, berriro ere bultzada esanguratsu bat, ez? Poltsa hori era esanguratsu handitzea. Horrelako mezuak imaginatzen dugu Eusko Jaurlaritzari ere helarazi diezuela, ez? Zenolako erantzunak jasotzen dituzue? Guk hor, ez dut aipatu, baina hainbat urtetako prozesuaren ondoren, nolait, edabideen maila edo jarri zen abian, eta hor, Jaurlaritza eta 3 aldundietako ordezkaria daude alde batetik eta bestetik ekimeneko edabideetako ordezkariak. Eta hor, harreman zuzena dugu eta gai hauetaz hitz egiten dugu, eta harremana ona da, baina betiko ez, administrazioarekin dago, azkenean lehentasun kontuak dira. Azkenean guk jartzen ditugu gure eskarak mahai gainean, beraiek saiatzen dira egin batean hori betetzen edo ez, hurbiltzen dira, ez dira hurbiltzen, hor dago pixka bat ez. Kontua da, azken erabakia beraiena dela, ez? Askotan guk, lehen esan dudan, ez? Gure bi eskara nagusiak, adibidez, 2022-2024 dei zerarako zen, alde batetik, poltsa era esanguratsuan handitzea, eta proiektu berrietarako eta ekoizpen handietarako ere baliabidea jartzea. 105ko hazkundea lortu genuen, hori da pixka lortu dugun, ez? Baina, guk jarraitzen dugu beraiekin harremanetan, eta jarraitzen dugu hitz egiten, sektorearen egonkortasun hori bermatu nahian. Zein puntutan gaude euskal edabideak sare sendo bat edukitzeraino? Orokorrean, lehen esan dudana, ez? Pauso bat eman da zentzu horretan, ez? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako erakundeen aldetik eta egonkortasun hori bermatzeko, antzeko prozesu bat lantzen ari gara Nafarroako gobernuarekin ere, gure helburua da nolait hori, ez? Sistema berri hori garatzea eta hobetzea, euskarazko edabideen egonkortasuna, baina egonkortasunaz gain garapen eta berrikuntza prozesu horiek eta sustatzeko. Eta zentzu horretan, lehen baino bekixoago gaude, baina ez gaude beharko genukeen bezala. Azkenean hor, komunikazioaren mundua, lehen esan dugun bezala, eraldaketa sakona bizitzen ari da, inork ez daki, ez dago negozio eredu
zehatzik, nolait jendea edabideak eta frogatzen ari dira, batean, bestean, plataformak direla, besteak direla, baita azkenean hartzailearen gana hobeki iristeko eta kalidadez iristeko, eta hor, azkenean joera batzuk ikusten dira, ez, ikusentzunezkoen nagusitza, sakelekoaren erabateko nagusitza, hor bide bat egin barra da, eta hor erakundeen laguntza ezinbestekoa da, bestela, beste sektore batzuei ere laguntzen zaien bezala, ez? Eraldaketa bizian dauden sektorei, ez bere garaian industriari lagundu edo bintzat birmoldaketa prozesu hori eman zen, eta hor erakundek paper bat bete zuten, orain autoelektrikoarekin ere, ez? Badirudi hor eredu oso bat goiti bera aldatuko dela, eta erakundeak ari dira hor, euskarazko komunikabideen eremuan ere, uste dut, badagokiela, bultzada hori bermatzea, ez? Bai, hitz egiten ari garelako berrikuntzaz, ez garapenaz, baina askotan ere biziraupen kontu bat ere badelako. Ba, hori da, pixkat, euskarazko komunikabideen, ez? Egoeraren zera, ez? Gazigozoa, ez? Nolait, biziraupen ekonomia batera ohitu garela, ez? Azkenean, gure unibertsoa dena da, eta nolait, herri ekimenetik, ez, gehienak, euskarazko gehienak herri ekimenetik sortutakoa dira. Hori da gure indargunea ere bai, ez? Nolait, badugu komunitate oso leial eta inplikatua, eta horrein nolait bultzada handia eman digu, onaino iritsi gara, baina egia da, erronkak handiak direla, eta berrikuntza mailan eta gauza erakargarriak egin nahi ditugu, hartzaile berrien gana iritsi nahi badu, gazteekin, ez? Ari gara, edabide guztiak ari dira. Zerbaitetan, saiatzen bestean batean eta bestean, baina hori bultzatu egin behar da. Ezin duguna da, zuk esan duzuna, ez, biziraupen zera horretan egon, ezin dut froga hori egin, zeren hori egiten badut, ez dut bermatua hurrengo hilabeteko. Hori ezin da, gaur egun hori guretzako sekulako atzera pausua ditzake. Behar dugu frogatu, behar ditugu gauza berriak eskaini eta horretarako behar dugu babesa. Beste babes mota batzuk ere bilatzen hasiak gara dagoeneko, ez? Azken urteotan arpidetzak esaterako. Ba, hori da pixkat euskarazko komunikabideen indargunetako bat, ez? Pixkat Euskal Herritik kanpora jotze duzunean eta ikuste dituzu hainbat edabide hori lantzen eta ari direla eta komunitatea eta, guk egia da hortik sortu ginela, eta horren badugu abantaila hori, baina hori ere ez da betirako. Hori ere, pixkat, mai gainean jarri behar da, ez? Hori landu behar da, eta zaindu behar da, eta mimatu behar da, ez? Eta, uste dut hori denok ari zaretela horretan, eta... Baina, printzipioz, hori, pixkat, gure indargune hori ere, zaindu behar dugu, eta sakondu eta zabaldu, ez? Aurrera begira zen nolako aurreikuspenak egingo zen dituzke? Zaila da, ez? Komunikazioaren munduan aurreikuspenak egitea, egunero dago berriren bat, ez? Adimen artifizialarekin, bata gauza dela, itzulpen neuronala, oso eremu aldakorra da eta bizia da, eta nolait errepikakorra izango naiz, baina azkenean hor dago gure erronka, ez? Nolait sortzen ari diren aukera edo bide horiek guztiak, pixkat, arrisku bezala bizi beharrean aukera bezala bizitzea, eta nolait hori baliatzea bide berri horiek, ez? Horretarako egon behar duzu, egoera on batean, ez? Ezin duzu egon biziraupen estrategia batean. Behar duzu, lasaitasun bat, horrelako apustuak egiteko eta frogak. Horretarako lanean jarrituko duzu, ez da? Hori da gure lana, euskarazko komunikabide horretan laguntzea eta saiatuko gara bintzat. Igor Astibia, Ekimen Elkarteko kidea, eskerrik asko gaurkoan, Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei.